Papam. Laguno kongi etorri lasto txapelen kanalera hemen dakarkizuet berriro ere War Thunder jokoa. Espero dut arazorik ez duzuela izan aurreko bideoa ikusteko. Izan baduzue mesedez idatzi komentarioetan. Vale, orain esango dut erderaz euskaldunak ez direnentzat. Bueno amigos, bienvenidos al canal de Lasto Chapel. Espero que no hayáis tenido problemas a la hora de ver el vídeo anterior, o sea que el vídeo no se quede congelado, etcétera. Y si es así, me gustaría que lo escribieseis en los comentarios. Verás, ahora en batalla lagoaz. Egia esateko bideo honetan helikopteroak ekarri nahi nituen, baina horretarako eskatzen dit behintzat tanke bat edo gaskin bat 2. nivelen izatean. Horretik gaude investigazioak egiten 4. eta 5. nivelean, eta nivel horretara hiltzen garenean izango dituzu hemen helikopteroak eta bar. Eta ikusiko dugu zen moduz moldatzen garen eta bar. Estu giroarekin, bai, bataiara. A ver. Joango da tanke horren atzetik. Eta zultzen ditugun tanken gatik eta bar, lortzen ditugu puntoak. Vale, ez dago inorez hortik, aurrera jarraituko dugu. Ai, ez du asko ira, baina bueno. Honekin. Vale. Pues nos reía, se ríe mate lortzen dugun edo ez. Vale.
Beson aldera goa zuzenean. Pasen aurrera. Alegia da, gaskinak ere badau. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Buah. Azkenengo tankea. A ver. A ver. Kaka! Ez dugu ez lortu. Txuliko gara. Ai. Beste bataila batera joango gara. Ea horrela behintzat goazen esperientzia puntuak lortzen hasiorako batez ere jolazten duzun bitartean esperientzia irabazten doa eta tankeak bizkanaka hobetzen doaz bere lan egiten eta bar. Oraingoz ez naiz gai izan tanke bati ere ez emateko putada bat, baina bueno. Vale. Hiri bat. Jo, Polonia berriro, klasiko bat. Vale, honekin joango gara.
Atzean. Kanpora hortik. Baina berehala. Fuerzas enemigas han tomado una zona. El enemigo ha tomado la iniciativa. Si no hacemos algo rápido, el enemigo va a ganar. Bueno. Partida hau esatxarri izan. Estu. Orain honekin Osa da ez gaudela irabazten. Pasen aurrera.
Hazen torretaren asuntoa da, hemen ez daukagu torretarik, beraz ez da jauziko. Hazen aurrera. Etxai hemen on dago. Bueno. Gora azken tankarekin. El enemigo va ganando. Debemos contraatacar. Ez dut uste desiko dugunik, baina bueno, azken tankea. Pasen aurrera. Las fuerzas enemigas han tomado una zona. Hemos sufrido una derrota. Regresad a la base. Bueno, esterekin konparatuta hau ez da hain txarto. Ya bueno, a ver, investigación. Bueno, la 1, gau izan da dena gaurkoz, espero dut gustako zaizuela, torrengoan gehiagoa.